Bueno, gaur ikusiko ditugu nola aurreztu ura komunetako deposituetan. Modu pare bat ikusiko ditugu eta bueno, ikusten duzuenez, holako depositu batean barruan horrelako zerbait aurkituko dugu. Bi balbula. Honekin ura botatzeko eta hemendik ura sartzen da. Gero, uda guztietan bezala, uda hasten denean, beti aholku bat egoten da hortik, eta esaten digute. Sartu ezazue botella bat edo zerbait hor barruan ur gutxiago gastatzeko. Beira, bi gauza behar dituzue jakin. Hau beteta egon behar du. Eta beste bat, kapoia jarrita, ez dela, ura ateratzen da, sartzen da eta berdin gaude. Berri bat edo, bueno, gauza berria da hau, baina betidanik hemen jakin dugu nola lortu ura aurreztea. Honek ez du balio, edo ez dugu erabili behar ezertarako. Hemen badugu hauei eraginda, honi edo honi, badugu aukera ura aurrezteko. Bueno, badira betidanik gauza mekanismo asko uraren sarrera kontrolatzeko. Eta duela mendeak, esan behar nuke, hau egiten zen. Tolesten genuen barila hau, orduan flotagailu honek ura ikutzen zuenean, flotatzen hasten zen, da berehala ixten zuen ura. Horrela, regulatzen ziren lehen deposituak. Gero, pixkanaga, eban dira gauzak hobetzen, Toni erantzi zioten tornillo bat, Toni hau aurrera edo atzera manda, ere regulatu daiteke zenbat ur sartzen den gure deposituan. Badira beste mekanismo batzuk, ez dakigula, bueno, hau antzekoa da ere, baina beste mota bat. Beste batzutan ez dugu ikusten non dagoen flotagailua, beira. Hemen hau da. Eta hau ere regulatu daiteke. Hemen badu pieza bat, honi eraginda, flotagailua gora eta bera joaten da. Horrela, erregulatu dezakegu ere. Hemen, antzeko zerbait. Hemen horrela egiten da. Gora edo bera. Horrela, ur gehiago sartuko da, eta horrela gutxiago. Hau antzekoa da. Gora eta bera. Dena den, hauek manipulatzera iristeko estalkia kendu behar dugu. Orain azalduko dizuet nola kendu estalkia. Barruko mekanismoetara sartzeko gehienetan horrelako zerbait kendu behar da. Modelo asko daude, hemen baditut batzuk. Hau oso arrunta da. Bi pulsadorekin, baina hau ere arrunta da, baina pixka bat zailago da, eta esango dizuet zergatik. Hone baditu, hemen, ateratzen diren zati horiek, orduan honek hau egiten du. Honi zapatuta, biak batera joaten dira bera. Hau zapatzen badugu, bera bakarrik. Orduan hori aprobetxatuz, hau eginduko dugu, begira. Zapatu, eta hau atera, Jesus. Hau ilargi bat bezala da. Eta gero, eguzkia oso ongi ateratzen da. Ze aurkituko dugu hor barruan? Tornillo bat hor, ikusten zuen? Estrella, izarra. Orduan, ez baldin badugu etxean izardun destornilladore bat, erabili daiteke beste plano deitzen den hauetako bat. Erabili orgo mueska bat eta kito. Desenroskatuko genuke
eta kanpora. Kendu hau, eta barruan ginateke. Hemen, beste mekanismo batzuk ditugu, hauek ere nahiko ikusten dira, hemendik.